Izenean, hau da zuekin. Ematen diogu aste santuari. Santua da gertakizun handiak eta ondorio handikoak gertatu zirelako. Jesusen azken afaria, bere heriotza eta piztuera. Eta gertakizun horien atarian Jerusalemeko sarrera. Gaur sarrera da gertaberditu duguna. Jesus santu gainean sartu zen Jerusalemen eta jendea oihuka ari zen. Tana, ongi etorria. Guk ere Jesus maite dugulako eta behar dugulako gure eskuetan ditugun erramu adarrak bedenkatuko ditugu Jesuseri horrela familiko mesa ospatuko dugu denok elkarri. Nos hemos reunido aquí porque queremos acompañar a Jesús en el recorrido de su entrada en Jerusalén, antes de morir en la cruz y resucitar para siempre. Por eso los niños y niñas de Azkoitia y los mayores que os acompañamos, queremos agradecerle todo esto como lo hicieron en Jerusalén, saliendo con palmas y ramos en nuestras manos y cantando bien fuerte. Para los que somos seguidores de Jesús, celebrar su pasión y muerte es agradecimiento emocionado, aclamación gozosa al amor increíble de Dios y llamada a vivir como Jesús, solidarizándonos con los que hoy son crucificados en nuestro mundo. Bai, eta Jesuseri harrera egiteko eta ere bide lagun, berak ere bide lagun izateko egiten dugu hau. Baina Jesuseri harrera ona egiterako bat, aurten oroitu nahi dugu. Aurrena, harrera ona egin behar Jesusi, baina albokoari, txekoari, zilagunari, kanpotarrari, bertakoari, harrera ona. Baina era berezian oroitu nahi ditugu, oroitu nahi dituzune honetan, Aita Mari itxasontzia, gure Jesus asto gainean, erreskaterako txaleko bat egitoa, oroitu zori, erreskaterako den Aita Mari, Grezira, Lesbos kakioz. Era jungo direnak, osasun egoera larrian daude, eta osasun materialak eramuko ditu. Gogoan ditugu, harrera egin nahi diogu horrein, baita ere, Alan Kurdi beste alemaniko barku bat, hainbat eraman dituzten Maltara uste dugu, gero zein goluten ez dakit, baina hori denak oroitu nahi ditu. Egoera bada, harria, Jesusena. Recordamos pues también a estos dos barcos de salvamento en el Mediterráneo, Aita Mari, Alan Kurdi, uno es nuestro, el otro es de Alemania, con muchas dificultades. Están dificultades, digo, porque los gobiernos les apoyan, excepto el de Portugal. Queremos recordarles. También algunas mujeres que esta última temporada han sido asesinadas. Soledad, María, Sheila, Gloria. Bueno, pues ahí están escritos sus nombres, ordaude, está emakume hauen izenak ere. Gogoan eukinen ditu, Jesuseri harrera egiterakoan, beraieri ere bai. Aurrena beraz, egingo dugu erramoen bedeinkapena. Jainko alguztidun betirekoa. Bedeinka itzazu erramu adar hauek. Eta egizu Kristo gure erregeri, goraka eta kantari arraitzen diogunok. Beronen bidez betiko Jerusalemera iritsi daitezela.
Eta indarrezazu jauna, zugan dugun uste ona eta fedea. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Jerusalena hurbildu eta Oliamendi ondoan Betzajera iritsi zirenean, Jesusek bere bi ikasle bidali zituen esanez. Zoazte aurreko auzo horretara, eta berehala aurkituko duzue asto bat dugu. Bere gunearekin, eskatu eta ekarriz idatzue. Inork ezer esaten badizue erantzun, jaunak behar ditut eta berehala entzuniko dizkizu. Guzti hau gertatu zen, profetak esana bete zedin. Esaio zue Ziongo arragari, horra non datorkizun zeure erregea, apal asto gainean eserita, asto samari baten zuearen gainean. Egin zuten Jesusek agindu ziena, ekarri zituzten astoa eta astakumea, eta beren estalkiz txalmatu zituztenean gainean jarri zen Jesus. Jendetzak bere zoingainekoak bidean zabaltzen zizkion. Beste batzuek zuhaitz adarrak ebaki eta bidean botatzen zituzten. Eta aurretik eta ondoren zihoazenek honela zioten oihuka. Osana Daviden semeari, beren kantua jaunaren izenean datorrena. Osana goiko-goikoari. Herri guztiak harriturik galdetzen zuen. Nor dugu hau? Berarekin zetorren jendeak berriz honela zioen. Hau Jesus profeta da, Galileako Nazaretarra. Jaunak esana. Beraz ba, hago bera profesionale Elizara, Rokira,